Kaixo, bihotza zaintzeko elikadura plana eta tresnak. Maiatzean lanketa oindu, 2 saiotan. Zelako importantia dan zer jaten duen. Eta jaten duen hori babestu ikia gure gorputza, ezta? Gure bihotza. Zuzenian fango gara gaira. Jarraibide batzuk daku, 7 jarraibide. Aztertu ingu, antolatu ingu eta planifikau ingu zure menua. Zatik helburu badaku, bihotza zaintu, osatu eta prebentzio lan bat ikia. Hartuku plater osasuntxua, eta plater osasuntxu horrek eraman bia dau kolore batzuk, testura batzuk eta osagai batzuk. Lehenengo pausuan egongo zan, zelako importantia dian barazkiak eta fruta jatia. Askotan esan du, egunian 5. 3 fruta eta 2 barazki plater. Eta banatu ingu, gozari, baskari, merinda eta faixan. Platereko lehenengo platera, o plater kombina horren printzipala, oinarrixa izango dira barazkiak. Bihotzari launketa xau asko koloriak. Kolore gorrixak eta naranjak dakoin, frutak eta barazkiak. Eta ontxe datoz, ja udarara begira, honei dia protagonistak gure baratzetan. Gehitu ingu, ostadarra gure platerian. Kolore desberdinak, atentzinoa jarri. Aberatzak dia fibratan. Aberatzak dia sustantzia oso interesantetan, arteriak ondo joateko. Zirkulazioa ondo joateko. Aurreratxo kontakotzuet zerrekin ibilibigarien kontuz, botikak hartzen bu bihotzaren zaintza iteko. Baina osasuntxu balin bazauz eta babestia bien bozu, zurekin ez dauku diaurik. Plater nagusi gisa, goxatu platerekingu oliba olixuakin. Eta oliba olixua izango da, egunean 2, 3 ero 4 kutsara da. Zuk ikusiko zu nola aiken dozu. Baina gero aurrerotxo ikusiku, zelako importanti da nola prestatzen duen janariak. Momentu honetan gordinien gabiz, olixua gehitzen, ez da ezer pasaiken. Bihotza ondo joateko, zaindu bio giltzurrunak eta tentzinua ondo eukitia. Ura ezin ja falta, ur neiku hartu biu. Egunean 4, 5 basokara. Zela neikua fruta eta barazkidakun, hortitxepe lortzen du ur neiku eratia. Zela jaten duen, ondo mastikauta, aurretik betik, barazkiak, sopak ero ensalada gehituta. Bukaketan fateko, zelako importantia dan proteina iturrixa ikustia, aztertzia. Lekaliak 2. platerak dia. Aragi gorrixak gutxitu ingoitu. Aragi zurixak gehitu ingoitu. Eta protagonistak izango dia, lekaliakin batera, arrain urdinak. Arrain urdin txikitsuak, ordako antxoak, eukitu berdelak. Zelako importantia dian grasa mota horrek, omegak, omega 3ak. Eta zelako beldurra hartu duen koipiari. Karbohidratuak zainu ingoitu. Ogi pusketatxo bat eukiku gozaltzeko, baskaltzeko, afaiteko. Baina ogixa jatiatik ez. Hobeto ogixa patata purtxo batekin barazkiak lagunduta. Eta gantzari, grasari bildurra hartu xoen arren, zela gabizen lantzen atzenaldixan omegak. Aurretik esan dut zuten moan, arrain urdinakin, asixak, frutu lehorrak, ordutartetan ekarteko lanera oso interesantiak dira. Gatzbarik, zatik gatza eta giltzurrunak ez dira lagunak. Gatza, giltzurrunak eta tentzinua batera doiaz. Gatza gutxitu inbiu. Zela goiaz? Ondo? Egunean frutiekin batera ura eratiaren garrantzia. Ostian egongo zan nola sukaldaketan du. Menua eskaketan bu tabernara begiratu zela prestatzen dauen janariak. Gero eta gauza gutxiukin hobeto. Frigituak etxian injakua balin badia ondo goiaz. Baina bestela kontu zibiliko gara, zatik olixo mota batzuk saturatuak dira eta ez tozku honingo. Gure digestino eta gure bihotzari. Zelako importantia dan mugimendua.
kirola, arnasketak, naturan murgiltzia, lua zainketia, lo geizkiken dauenak, egunian ziar, pipartuta dago, ez dago oso gustora, emozionalki ez gauz ondo. Lo ez dauenak iten ondo, ero apneak dakonak, ez dago ondo oxigena iten, eta efektua dako gure bihotzian. Krononutrizioa importantia da, ze ordutan jaten duen. Beraz, 7 jarraibide honeikin hasi praktikaiten, eta ikusiko zu, zure osasuna zainduko zu. Eskerrik asko.